Bideo honetan ikusiko dugu DNI elektronikaren erabilera, adibidez, bizitza laboraleko ziurtagiria momentuan eskuratzeko. Vale? Nondik eskuratzen da? Ziurtasun sozialeko horritik, hemendik. Vale? Orduan, nik momentu honetan Chrome nabigatzailea aukeratu dut, baina edozein nabigatzailean posible izan behar da, gauza bera egiteko. Vale? Juten naiz honea, sede elektronika. Hemen daukagu servicios en línea, ciudadanos, sin certificado digital, con certificado digital, vale, aukeratzen dut kon, eta klikatzen dut hemen. Vale, orain sartuko dut DNI-a irakurlean, vale? Sartzen dut, eta hemen agertzen zaizkit, bi irudi, esaten dut aceptar, eta aceptar, vale. Acceso al servicio, eta esaten dit, ziurtagiri hau dagoela. DNI-arena dela, dugu ikusi datuak, agertuko da, noiz arte dan baliogarria, ikusten duzu hemen, adibidez, apirilean, 30-ean, 2015an kadukatzen da. Orduan, datu hori pasatzen denean, ziurtagiriak ez du balio, berriztu egin behar da. Aceptar. Da hori eskatuko dit pasaitza. Eten diot. Eta ateratzen dit informe de vida laboral. Batzuetan agertzen da hemen, eskina honetan, X gorri bat, esan ez, zelan jartzen du, ventanas emergentes bloqueadas. Orduan, ezin du atera informea. Orduan, joan behar gara klik egin, eta esan onartzeko, usteko, ventana emergente horiek, seguridade sozialekoak. Hemen daukagu, nire bizitza laboraleko ziurtagiria. Hurrengo adibidean ikusiko dugu beste zerbitzu bat, baina izenpeko txartelarekin. Venga, hurrengo bideo arte. Bideo honetan izenpeko txartela erabiliko dut, eta beste adibideak ikusteko sartuko naiz Osakidetzako orrian, eta atera daiteke adibidez norberaren historial klinikoa, ezta? Adibidez. Orduan sartzen naiz Osakidetzako orrian, eta agertzen zaitau carpeta de salud, acceder a la carpeta de salud, entrar en la carpeta de salud, eta hemen sartzen zaizkit zertzukin zein ziurtarekin sartu nahitekeen horretara ez. Nik hartuko certificado ciudadano hori, agertzen da nire izena, datos del certificado, 2018 artekoa da. Pasaitz eskatuko ditu hain. Batzutan bi aldiz eskatzen du. Eta hemen dakat nire historia klinikoa, zertzu dakadan, hurrengo mediku zitak edoz ditudan, en fin, datu pertsonalak, nire informeak, gauza guzti horiek eskuratu daitezke. Hemen daukazu beste erabilera bat, ziurtagiriena. Ikusten duzu, hemen izena agertzen da. Hurrengo eta azken bideoan ikusiko dugu dokumentu bat zelan sinatu daitekeen. Hurrengo bideo arte.
Bideo honetan ikusiko dugu nola erabili Solido, dokumentuak sinatzeko. Normalean PDF-ak izaten dira sinatzen direnak. Bueno, honek zertarako balio du? Balioa da eskuz sinatutako sinadurarena bezalakoa. Hau da, betiko sinadura, digitalki egingo dugu. Horrezen nahi du esan, azgerrela joan behar bulego batera sinatzera eta holako gauzarik, etxetik egin dezakegu. Vale? Bueno, esan behar bai, sinadura hau egiten denean, esan dena no repudio, ezin da esan gero gu ez garela izan, sinatu dugunak. Behin sinatutakoan ezin da esan ez garela izan. Bueno, zabaltzen dute Solido, vale? Eta hemen menua azaltzen zait, zuzenean jungo gara sinatzera, vale? Hemen izan dezakegu sinadura ezberdinak, kasu honetan sartu dute izenpekoa, onartzen dut, vale? Ikusiko du ja balio duen, vale? Gehituko dut fitxategi bat, hauxe, adibidez alarguneko bilerako fitxategia da, egun batean egindako gure alorrean, elektronikako alorrean egindako bilerako akta bat, da hori sinatuko dut, vale? Bueno, hemen agertzen da, akta, PDF-a da, goazen ikustea sinadura ikusi, vale? Hemen daukat jarrita, eskuz nik egindako sinadura bat, eta hemen txertatu dut, vale? Gero, posizioa eskuz esarri edo definitu, hau da, sinadura nun jongo den esatea, vale? Adibidez, PDF aukeratzen dut PDF-a, eta a ber, non dago, hemen, fitxategi hau, zabaltzen dut, agertuko da hor, eta sinadura nun nahi duan joatea, adibidez, hemen ez dago zer hemen, edo hemen behian, nahi badut, jarriko dut, nire sinadura, hor joan da dela, onartu, vale? Gero, hau lehen horrian edo azken horrian edo jartzeko sinadura, vale? Eta onartzen dut, vale? Eta prest daukaia sinadura egiteko, vale? Operazioa hasi. Bueno, hemen daukazu aukera gehiago. Denbora zigilua, antolako gauzak, nahi badugu jarri. Hemen dago, egiten dago, berriro eskatzen dit pasaditza. Eta, egin du. Eta, sinatutako dokumento guztiak uzten ditu hemen. Vale? Hau karpeta hau ere aldatu leike, vale? Juten naiz honea, hemen daukagu, gaur egindako sinadura, vale? Hemen, zabaltzen dut, eta hemen agertzen da, sinadura. Digitalki sinatuta, nire izena, eta ikusten duzuen rubrika hau da, nik fitxategi batean daukada, nire rubrika eskainatuta eta gordeta, vale? Jartzen du, arrazoia, dokumentu honen eragilea naiz. Kokapena, Armeria Eskola. Eta data, 2015-eko otsailaren 4, 19 orduak 29 minutu eta 12 segundutan egin da. Eta hau, nun gauden, kasu honetan Madrileko orduarekin. Vale? Bueno, hori da,
Aztu izatea, arrazoia, sinadurarena, hemen jartzen dut, dokumentu honen eragilea ni naiz, eta kokapena Armeria Eskolan, vale? Eta nahi badugu pasaitz bat jarri, vale? Onartu, bueno, hau da, sinadura elektroniko erabiliz, dokumentu bat sinatzea, vale? Bueno, urrengo bideoa arte.